Kulturari dagokionez, gure proposamenak ere anitzak dira. Alde batetik, esan izan dugu dagoeneko, bi Zibibox berriak jarri nahi ditugula Iruñan, bata Maristasen eraikinean, beraz zabalgunerako Zibiboxa izango litzateke, eta bestea Arrosadian Victor Pradera ikastetxe, garai bateko ikastetxean, hor kokatuko genuke Arrosadiarako Zibiboxa. Horretaz aparte, sortu nahi dugu baita ere Sarasateren etxe museoa. Jakina da hori dela Iruñeko musikorik ospetsuena, famatuena, eta gezurra badirudi ere ez du oraindik espazio duin bat berarentzat dedikatua bere hirian, jaio zen hirian. Eta nahi dugu baita ere interpretazio zentro bat edo museo espazio halako eremu museologiko bat eraiki euskal pilotarako. Horretaz aparte, Arrosadian liburutegi berri bat ezarri nahiko genuke, Arantzadiko Agustinen eraikin zaharrean ja pausu batzuk eman ditugu eta adostu ditugu ezartzeko bertan ikus-entzunezko produkzio ekoizpenaren inguruko eremu bat, eta azkenik hiri artearen plan zuzendariaren martxan jarriko dugu, bertan, askotan esan izan dugun bezala, hiri artean kokatu nahi dugulako Iruñeko sormen eta ekoizpen artistikorako gunea.